Orduan, egingo dugu topa mielaren gatik? Mielaren gatik eta jaiak horren ongi irtetzearen gatikan. Eta guztion gatik. Mielaren gatik. Eta urnietar guztien gatik. Jaia gurekin, bostegun hauek gurekin pasatzeaz gain, elkarte ezberdinen mezua jaso ditu. Ez dira asko izan, ausartu direnak edo lantxo hori hartu dutenak, baina batzu baditugu hemen, eta segitun irakurriko dizkizuegu jaso ditugunak. Lehenengo mezua, Egape Danbor taldearena da. Eta honela dio, kaixo miela, jaien azken egun honetan, Egape Danborreko kideok gure artean egon izana eskertu nahi dizugu. Une zoragarriak bizi izan ditugu zurekin batera. Gaur goizean zehar ohartu gara, zuk eta guk balore eta helburu berdinak ditugula. Herriko umeak alaitasunez jaietan parte hartzea, animatzea. Baita ere, zu gurekin zarela, Egape Danborrekoak jantzi berriak aurkeztu ditugu. Izarta gazte, begira, urnietan ere festak badira. Denon parte hartzearekin, Xamielak hobetzen ari gara urtez urte. Emaitzak begibistakoak dira. Eskerrik asko mielari festak alaitzeagatik. Eta eskerrik asko guztioi, kezkak etxean utzita, jaiez gozatu dugulako. Hurrengoa Inistorra elkarteko mezua da. Honela dio. Oso pozik gaude zure etorrerarekin. Urnietako festak bizi berritzen lagundu duzu. Asteazkenean herri osoa elkartuta zure etorreraren testigu izan ginenetik, jaiak ez du etenik izan. Herri guztia, elkarte guztia zure inguruan ibili gara. Gure Inistor jaia apartekoa izan zen, inoiz baino parte handiagoarekin eta gilo bikainarekin. Mila esker gurea bezalako elkarte txiki batek antolatutako jaian parte hartu zenuten guztioi. Eta batez ere mila esker laguntza eman zeniguten guztioi. Eskerrik asko Joan Mari Arizmendi, Mari Carmen Aztiazaran, beti bezala portatu zara gurekin, Itziar Beriztain, Isidro Salinas, zoragarri, lagun ona zara, beti bezala laguntzen ekiltaldi guztietan, Gentzane Belaustegi Goitia, aktore bikaina zara, lagun hobea, eta gainentzeko lagun guztiei eta baserritar emakumiei gure protagonista izan direnei. Beraz, espero dugu Xamielak bide berdinetik jarraitzea, aurtengo giroarekin, eta baita ere jai herrikoi eta parte hartzaile batzuk helburutzat hartuta beti ere. Aupa Urnieta, gora miela! Aupa miela, mantendu... Aupa miela, mantendu hain polita eta hain jatorra. Plazer handiarekin aritu gara zuekin dantzan, Egape dantza taldea. Aupa miela, ondo bizi eta hurrengo urtean ere ongi etorri. Nagore, mezu hauekin ikusi dugu urnietarrak zein maitea duten miela. Eta segituan ikusiko dugu beste maitasun froga eder bat.
Bai, horretarako urnietarrek agurra dantzatuko diote Miela.